Asterako kolpe ikaragarria eman dio Alberto Contadorrek Euskal Herriko itzuliari. Gaintzako igoera zen gaurko epailea eta halaxe izan da. Movistarrek eta Saxok lasterketako gortu eta gaintzako bigarren igoeran Alberto Contadorrek atzean utzi ditu aurkari guztiak. Ordiziako helmugan, 14 segundo Alejandro Valverderi, 34 Kiatoskiri eta 36 segundu bost laguneko taldetxoari. Niebe tartean zela, urrun geratu da taldetxo hori. Ordizian hasi eta Urdazubin amaitu, 146 kilometro dauzka biharko etapak, eta Alberto Contador, liderra, indartxu irten da hemendik.